Geroz eta anitz eta zabalagoa den ikusentzunezkoen munduan, euskararen presentzia gero eta txikiagoa da. Hala diote pantaiak euskarazko ikusentzunezkoen aldeko ekimeneko kideek. Izan ere, datuei begiratuz, Hego Euskal Herriko zinemetan 2023an izan diren 574 estreinalditik 4 besterik ez dira izan jatorriz euskaraz. Gaia hitz egiteko pantaiaren beste aldean dugu Alex Aginagalde, pantaiak euskaraz ekimeneko bozeramailea. Arratsaldeon, Alex. Arratsaldeon. Hasteko, zer da pantaiak euskaraz ekimena? Bueno, ikusentzunezkoen munduan euskararen presentzia biderkatu nahi duen ekimena gera. Gaur egun pantaiek geroz eta denbora gehiago hartzen dute gure bizitzetan eta gure aisialdian, eta horregatik uste dugu hizkuntza ohituretan eragiteko erabat ezinbestekoa dela pantaila hauetako edukiak euskaraz egotea. Nondik edo zein beharretatik sortu zen plataforma? Bueno, baduela 2021 hasieran edo 20 bukaeran hainbat guraso eta euskaltzale elkartu ginen hemen Donostialdean Disney Plus euskeraz plataforma katalanez jarriko zutela horren berri eman zutenean. Eta sinaura kanpaina bat abiatu genuen, azken finean Disney Plus plataforma aurrei zuzenduriko eduki gehien biltzen zituen plataforma zelako, Disney, Marvel, Star Wars, Pixar eta eduki guzti horiek biltzen zituelako. Eta sinaura kanpaina horren ondoren, beste herritar talde batek Bizkaian Netflixi euskerazko edukiak eskatzeko beste kanpaina bat abiatu zuen. Eta, gero euskalgintzako beste eragile batzuekin eta ikusentzunezkoetako beste eragile batzuekin elkarlanean, pantaiak euskaraz ekimena sortu genuen 2021ko ekainean, okerrez banago, eta hori izan zen jatorria. Pantaietan euskararen presentzia biderkatzeko herri ekimena da orduan zuena, zein da egun euskal ikusentzunezkoetan eta baita hedabideetan euskarak duen egoera? Bueno, panorama bildurgarria da, ez? Milaka eta milaka ikusentzunezko ditugu geroz eta euskarri gehiagotan, smartphoneetan, sare sozialetan, streaming plataformetan, zineman, mugikorretan, telebistan konsumitzen dira ikusentzunezkoak, eta streaming plataformetan edukien 0,1 baino gutxiago dago euskeraz. Oraintxe salatu dugun bezala, zinemetan 2% inguru dira euskeraz eskaintzen diren edukiak, eta telebistan ere, 50 telebista kateren artean euskeraz pare baditugu, gero tokiko telebista batzuk baita ere, zorionez, baino ditugun telebista kate horietan ere, esate baterako, telesailak eta zinemarik ez da eskaintzen euskeraz helduentzako, ez? Orduan, panorama nahiko txarra da. Zein ondorio izan ditzake peluzera gure hizkuntzak ikusentzunezkoetan duen presentzia eskasak? Izan adintarte edozein adintartetan? Hor, badaude hainbat ikerketa soziolinguistiko esaten dutenak aisialdiko esperientziek erabateko lotura dutela gure hizkuntza ohiturekin. Orduan, batez ere aisialdiko esperientzia positiboek eragin zuzena dutela gure hizkuntza hautuetan. Eta orduan, kontutan izan da gaur egun aisialdia mugikorrei, tabletei, streaming plataformei, hau da, pantaiei geroz eta lotuago dagoela, pantaia hauetan euskerak presentzia txikia izateak, esan nahiko luke, o esan nahiko du, eta esan nahi du, zoritxarrez azkeneko datuekin ikusten dugun bezala, gazten artean eta, helduen artean baita ere, euskararen erabilera gutxitzen ari dela. Orduan, esan genezake hizkuntza zein kultura ikuspegitik larrialdian gaudela, ezta? Hori da guk salatzen duguna, ez? Eta guk iaz legebiltzarrean horixe esan genuen, ez? Larrialdi egoera batean gaudela, badakigu ez dela euskerak bizi duen mantxotze edo erabilera datu kaskarren egoera horren erantzule bakarra ez direla pantaiak, badaude, hirigintza, migrazioa, globalizazioa eta beste mila faktore, baino pantaiena estrategikoa den arloetako bat da, eta hala jaso dute berriki baita ere euskararen bizi berritzerako aroa plan berrian, ez? 5 ardatz estrategikoen artean
batek ingurune digitalarekin zerikusia du eta besteak ikus-entzunezkoekin edo pantaiekin, ez? Orduan, bueno, badirudi Bai. euskararen inguruko erakundeak ere konturatu direla gaiaren garrantziaz. Instituzioak aipatu dituzula, euskarazko politikak sustatu behar direla ere esan izan duzue askotan. Azken politikei begira aipatu duzun bezala, Aroa plana aurkeztu dute Bingen Zupiriak eta Eusko Jaurlaritzak. Ingurune digitalean euskarak presentzia gehiago izateko asmoa du plan berri honek, eta lankidetzan ere lan egin nahi dutela esan izan dute. Zuekin harremanetan jarri izan dira hau lortzeko? Bueno, momentuz ez, plan hau egiteko orduan ez, baina, bueno, aurrera begirago lankietzan aritzeko prest gaude, badakigu euskalgintzako hainbat eragile eta soziolinguistika klusterreko hainbat kide eta aditu aritu direla plan hau egiten, eta, bueno, guk aurki duguna, argi daukaguna da, planak plan, garrantzitsuena baliabideak direla, ez? Plan horiek aurrera ateratzeko baliabideak, eta ikus-entzunezkoen alorrean uste dugu funtsezkoa dela, euskarazko ikus-entzunezkoetara bideratzen diren baliabideak biderkatzea, eta horrekin batera araudiak eta irizpideak ere garatzea. Edo hori etorkizunera begira izango litzateke, bestalde gaur egun euskaldunoi gure hizkuntza eskubideak urratzen zaizkigu ikus-entzunezkoetan? Era bat, ez? Kontsumitzaile bezala hasteko, zinemara goazen bakoitzean, ez baldin bada urtean euskeraz eskaintzen dituzten aurrentzat bikoiztutako 10 filmak, gainontzean euskal ekoizpenen menpe gaude, euskera zerbait ikusteko, eta gainera euskal ekoizpen horiek oso zaila dute zinemetara iristea, ez? Euskeraz sortzen diren ekoizpen horiek, ez? Adibideziaz, 4 euskerazko ekoizpen iritsi ziren zinemetara, eta beste 10, aipatu bezala, aurrentzat bikoiztutakoak izan ziren, baina hori esandakoa, urteko zinema eskaintzan 574 film eskaintzen baldin badira, euskerazkoak 102 inguru dira, eta orduan kontsumitzaile bezala ere, gu zinemara goazenean gure hizkuntza eskubideak urratuak suertatzen dira. Ikus-entzunezkoetan eta baita hedabide munduan, askotan hizkuntza hautaketarako, hizkuntza bat edo beste hautatzeko, kontsumitzaileen ohiturei erreparatzen zaio askotan, datuei erreparatzen zaio askotan, jendeak streaming bidez edo eta zuzenekoak ikusteko. Esaterako, EITB-en euskarazko kontsumoa 22,5 da, datu txikia esan genezake agian Euskal Herriko biztanleriari begira. Zuen ustez, zein lotura dute hedabideek eta kontsumitzaileek euskarari begira? Hau da, kontsumitzaileek ere haien ardura dute euskaraz edukiak kontsumitzeko, edo eta hedabideek dute ardura biztanleriak euskaraz jaso ahal izateko edukia? Bai, hor argi dago euskaldun komunitatea ahaldun du eta euskaraz dagoen hori kontsumitzeko deia eta hori sustatzeko deia zabaldu behar degula gure artean. Baina, sarritan erakundeek trampa moduan erabiltzen dute euskarazko edukiek nahikoa ikuslerik ez dutela, esaten dute euskarazko edukirik ez eskaintzeko, ez? Hau da, aitzakia bezala euskarazko edukirik ez sortzeko. Eta hori trampa hutsa da, eta gainera kontutan izan behar dugu kasu honetan merkatuaren legen arabera soilik ezin direla aritu erakundeak, hau da, ikus-entzunezkoen gaian eta euskarazko ikus-entzunezkoen gaian, azken finean hizkuntza eskubideak eta herritarren eskubideak jokoan daudelako. Orduan, herritarren eskubideak jokoan daudenean ezin diote begiratu soilik kontsumo datuei eta merkatuko logikari, ez? Hori da zuek diozuena, bestalde, adibidez EITB-ko zuzendari Unai Iparragirrek esan izan du nazioarteko filmak ez dituztela EITB-en ematen, ikusle datu txikiak dituztelako. Honen aurrean, EITB-en bertan ere
irakurketa bat ere eginda dute, elkarlana egiten duzu EITB-ko langileekin? Bueno, baditugu gure harremanak EITB-rekin, gainontzeko erakundeekin ditugun bezala, eta guk ez dugu ikuspegi hori partekatzen, ez? Euskarazko zinemarik ez eskaintzeko arrazoia soilik audientzia izatea, nolabait trampa egitea da, daramagulagoko hamarkada luze bat, euskarazko zinema oso salbuespenezko zerbait izan dela ETB-en, eta orduan normala da jendeak zinema ETB-en euskaraz ikusteko ohiturarik ez izatea. Eta filme batzuk botatzen dituzunean, gaueko 11:30, kontsumo datuak txarrak izatea, normala da azken finean, ez? Orduan, lehenik eduki gehiago behar dira euskaraz ikusi ahal izateko, eta bigarrenik kalitatezko edukiak, ordutegi egokiak, eta sustapen egokia behar da, ez? La noche de moduko saio bat euskaraz egingo balute, bertan jartzen diren baliabideekin, puntako nazioarteko filmak eskainiz, eta aste osoan zehar promozio kanpaina izugarria eginez EITB-ko kate ezberdinetan, irratietan eta sareetan, ziur audientzia datuak oso onak izango liratekeela. Egiten baldin baduzu zinea zetaz bezalako esperimentu hori, orain dela hilabete batzuk, 4 urte eta gero, zinemari buruzko euskarazko saio bat berreskuratzeko ahalegina egin du ETB-k, eta hori txalogarria da noski, baina 14 film horiek eman zituztenean, 12 film eman zituzten, promozio nahiko gutxi eginaz, eta gainera film horien lehenengo filma gazteleraz eman zuten ETB baten, orduan horrek ere ikusentzuleak atzera bota zituen. Aipatu bezala, EITB batek zinea zetak saioa estreinatu zuen, eta Euskal Zinemari eskainitako programa bat zen berez, baina lehen filma gaztelaniazko audioarekin eta euskarazko azpidatziekin eman zuten. Hau adibide bat besterik ez da, zein da zuen ustez bidea, euskarazko azpitituluak egitea edo bikoizketa sustatzea? Biak dira uztargarriak, ez? Argi dago, haur eta gaztentzako edukiak bikoiztuak izan behar direla, munduko herrialde guztietan bikoiztuak eskaintzen diren moduan. Eta gero, helduentzako zinema jatorrizko bertsioan euskaraz azpidatzita eskaini ahalko litzatekeela, hori ere aurrera pauso bat izango litzateke. Zergaitik ez bota ETB-biko filme guztiak bertsio originalean eta euskarazko eta gaztelerazko azpidatziekin, bakoitzak erabaki ezala ze azpidatzi jarri, molateke zinema gehiago euskaraz azpidatzita ere ikusi ahal izateko, baina guk uste dugu 80, 2000ko hamarkadetan bezala euskarazko bikoizketa berreskuratu behar dela, eta horri behar duen lekua eman behar zaiola, azken finean gure ekoizpen propioak gure herriaren tamaina kontutan izan da, urtean 10, 20, 30 edo 40 izan daitezke, ez, ditugun baliabide guztiak horretara jarrita, baino gaur egun ordu asko pasatzen dugu pantaien aurrean, eta orduan, euskaraz kontsumitzeko aukera eta eskubide hori bermatu ahal izateko beharrezkoa daren nazioarteko filmak eta edukiak eta telesaiak euskara bikoiztea. Eta, guk uste dugu hori berriz indartu beharreko lerro bat izango dela. Jatorrira itzuliz, aipatu duzu Netflix, Disney Plus eta horrelako streaming bidezko plataforma euskaraz egitearen alde sortu zela pantaiak euskaraz, eta gaur egun euskarazko streaming plataforma bat sortu izan da, hau primeran plataforma da. Positiboki baloratzen duzue plataforma honen sorrera? Bai, erabat, ez guk pantaiak euskaraz sortu zenetik, beti aldarrikatu izan dugu euskaraz streaming plataforma sortzea beharrezkoa zela, hain zuzen ere, hori ez, bertako zein nazioarteko eduki euskaratuz hornitutako plataforma erakargarri bat, euskal hiztun komunitatearen erreferente izango dena, ez? Euskaldunok ez ibili behar izateko plataforma batean eta bestean, edo web orri piratetan, edo alegaletan, euskarazko edukiak bilatzen, ez?
Orduan guretzako aurrera pauso handia izan da, primeran plataformaren sorrera, baina eduki askoz hornitzen ari dira, eta bueno, pentsatzen dugu horrela jarraitu behar dela, baliabideak eskainiz, eta eduki berriak eta kalitatezkoak etengabe sartuz bertan, ez? Eta guretzako bai oso pauso garrantzitsua izan da. Azkenik, ezin da ukatu euskarazko ikus-entzunezkoetan lan handia dagoela oraindik egiteke. Zein da plataformatik egin nahi duzuen hurrengo pausoa? Bueno, guk uste dugu funtsezkoa dela legeak eta arauak sortzea, ez? Euskal Herrian epaileek bai Nafarroak badituzte eskumenak ikus-entzunezkoen eta zinemaren arloan araudi propioak garatzeko, eta orduan pentsatzen dugu zinemaren arloa eta ikus-entzunezkoen arloa orokortasunean arautzeko lege propioak izatea aurrera pauso handia izango litzateke dela alde batetik sektorea saretzeko eta bere osotasunean arautzeko, eta beste batetik lege horietan euskerazko edukiei kuotak ezarri ahal izango litzaizkiekelako esate baterako. Esker mila, Alex Aginagalde, Pantaiak Euskaraz ekimeneko bozeramailea gaur gurean biltzeagatik. Mila esker zuei gonbidapenagatik.